Bai. Gaur irailaren 10ean bat egiten dugu suizidioa prebenitzeko munduko egunarekin. 2003az geroztik suizidioa prebenitzeko nazioarteko elkarteak bultzatu eta Osasunaren Mundu Erakundeak babestutako OME eguna da. Aitortza honen helburua arazoa ikustaraztea da, estigma murriztea eta erakundeak, gobernuak eta publikoa oro har kontzientziatzea. Suizidioa prebenigarria eta askotan saihesgarria denaren mezua zabaltzea. El lema propuesto es cambiar la narrativa. Cambiar la narrativa es mucho más que un eslogan. Se trata de transformar nuestra percepción de este complejo problema y promover un cambio sistémico. Es un llamamiento colectivo para derribar estigmas, para mirar de frente una realidad compleja y dolorosa, y para asumir entre todos y todas la responsabilidad de construir una cultura basada en la comprensión, el cuidado mutuo y el apoyo comunitario. El suicidio es, sin duda, un grave problema social y una de las principales causas externas de muerte en todo el mundo, también en nuestra comunidad. Detrás de cada vida perdida hay un sufrimiento profundo, a menudo silenciado, desesperanza, sensación de no formar parte, de ser una carga, de no encontrar una salida posible. Son muertes que no solo afectan al entorno más cercano, sino que impactan en el conjunto de la sociedad. Y son muertes que, en muchos de los casos, podrían haberse evitado. Jokabide suizida faktore anitzekoa da eta esku-hartze integrala eskatzen du. Barne hartzen ditu hainbat alderdi, hala nola, biologikoak, psikologikoak, sozialak, kulturalak eta ekonomikoak. Horregatik erantzun koordinatuak, jasangarriak eta iraunkorrak behar dira. Beraz, nola instituzioetatik hala gizarte osotik konpromisoa hartu behar dugu egoera larri honen aurrean esku hartzera eta hasieratik amaierara arte laguntza eta prebentzioa eskaintzera. Prevenir el suicidio es posible, pero exige el esfuerzo de todas y todos, valentía política, dotación de recursos específicos, interés genuino y voluntad de actuar de forma eficaz. Implica formar a profesionales, desarrollar estrategias a diferentes niveles institucionales, dotarlas de presupuesto y recursos humanos, implementar planes de acción, generar conocimiento a través de la investigación y, especialmente, garantizar datos fiables, rigurosos y objetivos que nos permitan tomar decisiones fundamentales. Premiazkoa da isiltasuna haustea, mitoak, aurreiritziak eta sinesmen aizunak zalantzan jartzea eta beste alde batera begiratzea. Estigmek, beldurrek eta ezjakintasunak saihesten dutelako laguntza eskatzea eta pertsonek behar duten babesgunetik aldatzen dituztelako. Suizidioaz arduraz eta ezagutzaz hitz egin behar dugu eta batez ere gizatasunez. Ello supone, entre otras cosas, hacer un llamamiento a los medios de comunicación para que aborden el suicidio adecuadamente, de forma que aprovechen su gran potencial como agentes de prevención universal y eviten el efecto contagio que generan los titulares sensacionalistas y los contenidos inadecuados. Gaur, Durangok lan egiteko konpromisoa berresten du, profesionalekin, administrazioarekin, arlo akademikoekin, komunikabideekin, elkarteekin, komunitatearekin eta herritarrekin batera ezagutza, prebentzioa, esku hartzea eta ikerketa barne hartzen dituen erantzun integral batean. Las muertes por suicidio son muy numerosas. Cada 60 segundos muere una persona en el mundo por esta causa. Más de 4.000 al año en España. En Euskadi perdemos una vida cada 2 días. Estas cifras, que no disminuyen, no pueden dejarnos indiferentes. Nos interpelan como sociedad, nos exigen actuar y nos recuerdan que detrás de cada número hay nombres, historias y familias para quienes nada volverá a ser igual. Horregaitik, suizidio prebenitzeko munduko egun honetan, dei egiten diogu eragile sozial, instituzional eta komunitario guztioi narratiba aldaketa honekin bat egin dezaten. Entzuteko espazioak ireki ditzagun, indartu ditzagun eta eraiki dezagun gizarte zuzenago, gizatearrago eta babesleago bat. Gizarte bat non bizitzeak eta bizitzak merezi duen. Como gesto simbólico, hemos pintado de amarillo este banco y hemos vestido todo el parque de árboles amarillos. Porque solo si nos implicamos todas y todos, y desde lo institucional hasta lo personal, podremos arrojar luz sobre esta realidad y ofrecer esperanza a quienes ahora se hallan en la oscuridad. Da, bueno, amaitzeko hemen gauz alderdi politiko guztia, da eskerrak emotea batez ere hemen gurekin dauzen emakumez eta mutil guztiei, eurek lan egin dabie gaur parke hau horiz jazteko eta bere denbora pila bat eraman dabie, da batez ere eskerrak emotea eurei. Eskerrik asko.